temporada, orduan. Entzuten da. Ez dut ikusi ze velocidaren jakuduna. Martxa. Oso ondo, Jose Mari. Zemuz zaude, Oto. Zemuz? Zein dezu guen arte? Zaintzaile zemuz? Zemuzko die hauek? Antolatzaile hauek zemuzko die? Onak? Gaizto xamarrak, Montxe!
Venga, venga, venga! Eman eurre! Eman egurre! Venga, Gorka! Apa, Natali! Indar gehiago imarrauk ezo, Kaixo. Lehenengo tiraldin paita libilizate, Bai. Oain, hobeto xo. Ega, eutxigo horri. Venga, Jose Mari, indarrei motel. Venga. Hemen oso indartzu die hauek. Hauek die txapelduna. Ze indartzu. Kaixo. Kaixo. Zemuz? Ondo. No. Azkena,